Badirudi martxoa heldu baino lehen udaberria gurean dela. Eskualdeko txoko guztietan elementu horiak daudelako. Bai, loreak eta polena. Ezetz asmatu asteburu honetan non den bola txapelketa. Oraingo honetan Laudion tokatzen da. Larun batean Laudion, Palestinaren aldeko egitaragua. Mural margoketa Malekoian eta ostean Gurdi gaztetxean dokumentala, zineforuma eta Aramuren kontzertua. Urduñan, bai, zumba! Eta Aretako kulturretxean Zalima Amidutzen hitzaldia. Lantenon, El último viaje liburuaren aurkezpena. Amurrioko antzokian El último baile dantza ikuskizuna. Eta Villafen Brujas, hadas y princesas tailerra. Igandean, Zuhaitz eguna Okondon, zuhaitz txertaketen inguruko tailer teoriko praktikoa. Luiaondoko gizarte etxean lettering tailerra eta kafea. Arespalditzan eta gero Okondon Lilatonera joateko busa. Azkenik, zinema, Amurrioko antzokian Aida y Vuelta. Laudion No Other Land. Eta Orozkon aurrentzako filme bat eta jarraian helduentzakoa. Badakizue, agenda info osoa non topatu. Bai, gure webgunean. Orain, erletxo maiteak baduzue informazio nahikoa eskualdeko kaleak polinizatzeko.